Kaixo guztioi, hemen ingo dugu gasen nasketa lantzen duen ariketatxo bat, hurrengo esaten digu. Litro bateko edukiera hiru ontzi desberdinetan, hauek dira gure hasierako hiru ontziak, daukagu hidrogenoa, karbono dioxidoa eta nitrogeno gasak. Bakoitzaren presioa da atmosfera batekoa, horregatik jarri dugu hor. Eta esaten digute hirurak daudela temperatura berdinean. Ez digute esaten zenbatekoa den, beraz jartzen dugute, baina argi izan behar duguna da hirurena berdina dela. Orduan egingo duguna da, hemen dauden hiru gasak sartuko ditugu hirurak ontzi berri batean, baina ontzi honen volumena berriz ere litro bateko izango da. Eta gainera, ontzi honetan dagoen temperatura aurrekoetan zegoenaren berdina da. Eta esaten digute ezagutzen baitugu, hasierako gasek hasierako ontzietan egiten zuten presioa, ea zenbatekoa izango den bukaeran. Horretarako bi idei erabiliko ditugu. Alde batetik erabiliko dugu gasen lege orokorra, goratu esaten digula. Gas baten presioa, volumena eta temperatura ezagutzen baditugu hasierako egoera batean, bukarako egoerarekin erlazionatu dezakegu, jakinda, bukarako egoera horretako presioa, volumena eta temperatura. Adibidez, hidrogenoren kasuan, gu ezagutzen dugu volumena, presioa eta temperatura ezagutu ezarren badakigu bukarako egoeraren berdina izango dela. Eta baita ezagutzen dugu bukarako egoeran hidrogenoa litro bateko ontzian egongo dela. Horrelako ariketak egiterakoan nire ustez gakoa dago, pentsatzean hidrogenoaren hasierako volumena dela litro bat, eta hemen baita ere litro bat dela. Agian, ikusten dituzuenean gas bat baino gehiago, pentsatuko duzue hidrogenoak okupatuko duen volumena zati bat izango dela, karbono dioxidoak beste bat eta nitrogenoak beste bat. Baina pentsatuko dugu hidrogenoak volumen osoa hartzen duela, karbono dioxidoak volumen osoa hartzen duela eta nitrogenoak baita ere volumen osoa hartzen duela. Beraz, bai hidrogeno, bai karbono dioxido, bai nitrogenoaren kasuan, haien bukarako volumena izango da litro batekoa. Hasieran zukatrenaren berdina. Eta gasen lege orokorra erabiliz ikusiko duzue bakoitzak sortuko duen bukarako presioa, eta azkenik Daltonen legea erabiliz ikusiko dugu nola presio totala izango dela bakoitzak sortutako presio partzialaren arteko batura. Hidrogenoaren kasuan ikusten dugunez, aplikatzen dugu gasen lege orokorra, jartzen dugu hau bat izango da hasierako egoeran, eta hau izango da bukarako egoeran. Ikusten dugunez hasierako egoeran bere presioa eta volumena direla bat, eta bukarako egoeran ezagutzen dugu zein izango den hidrogenoaren volumena, baina ez berak egingo duen presioa. Jartzen dugu T bat eta T2. Hemen, aipatzen dugu, ariketak esaten digulako, hasierako eta bukarako temperaturak berdinak direla. Ikusten duzunez, momentuz karbono dioxido eta nitrogeno hasten ditugu, modu independientean ingo ditugu. Beraz, hauek biak berdinak direnez, goikoak baita ere berdinak izan beharko dira. Bat bider bat izan beharko da P2 bider bat. Beraz, erraz ikusten da, P2 izango dela atmosfera bat. Goratu P2 hau izango dela hidrogenoak bukaeran egingo duen presioa. Beraz, ja, apuntatu dezakegu, hidrogenoak egingo duen presio partziala, eta esaten da presio partziala, gas bakoitzak egingo duelako presio partzial bat, eta hiruren arteko baturari deituko diogu presio totala. Orain egiten dugu karbono dioxidarekin, baina kasu honetan nola datuak berdina diren emaitza berdinera helduko gara. Berriz ere volumena eta presioa bat izango dira, eta baita ere temperatura hau eta bukarako temperatura berdinak izango direnez, ikusi dezakegu karbono dioxidoak bukaeran egingo duen presio partziala atmosfera batekoa izango dela. Modu berdinan, ustut ez dugula frogatu behar, baina nitrogenoarekin berdina gertatzen da, eta beraz nitrogenoaren presio partziala baita ere atmosfera bateko izango da. Hau gertatzen da guztiak daukatelako datu berdinak. Volumena edo presioa aldatuko balitz, presio partzial ezberdinak lortuko genituzke. Daltonen legeak esaten duena da, ontzi honetan egongo den presioa izango dela hidrogenoak sortzen duen presioa, gehi karbono dioxidoak sortzen duen presioa, gehi nitrogenoak sortzen duen presioa. Presio bakoitza atmosfera batekoa denez, batuketa egiterako ikusten dugu 3 atmosfera lortuko ditugula, beraz, ontzi honetako presioa izango da 3 atmosfera.